Kaixo lagunok, Eleder naiz, Eleder Iglesias, 20 urteko gaztea naiz, Bilbotarra, eta hemen nauzue, guazenen, alainen papera betetzeko aurten. Eleder Iglesias berez, kasetaria, kasi kasetaria, oraindik ez eta maitu ikasten naiz kasetaritza, unibertsitatean, eta baita ere beti gustatu izan zait antzerkia egitea, eta umeen eta publikoaren aurrean ez beti zuzenean, antzerki fisikoan. Eta beste alde batetik ere, magia kontuak egiten ditu, Eleder magoa da berez, magia ikuskizunak egiten ditu, baina aurten alainekin ere zerikusia izango du magia horrek. Jarraitu behar duzu hori ikusteko. Baina aurten telebista bitartez alainen papera betetzeko nago guazanen, eta pixkat urduri nago, ezakit nola egingo dugun, alain pertsonaje berezia dela. Eta daturen bat, nor da alain, ez du lagunik Basakabin, lehenengo urtea da Basakabin sartuko dela, eta sartzen den momentuan ikusiko ditu jende ezberdina, berarentzat izango da beste aire ezberdin bat, jende ez duena aurretik ezagutu, eta ohitu beharko izango da beste normaltasun batera. Beste arazo batzuk izango ditut artean, horrek ezagutzeko jarraitu alain guazenen. Beraz, hauxe naiz ni, hauxe naiz Eleder, alain, eta guazanen eskuragarri izango duzuela. Beraz, hemen agurtzen naiz, besarka handia, ikusiko gara.